Kaixo, danok ezagutzen ditugu milaka enpresa. Okindegiak, bidai agentziak, ekoiztetxeak, inguratuta gaude. Baina danak ez dira berdinak. Haundiak, ertainak edo txikiak izan daitezke. Zerbitzuetara bideratuak edo produktuak ekoitzi eta saltzen dituztenak. Eta forma juridiko desberdinak izan ditzakete. Forma juridikoa esan dut, bai bai. Forma juridikoa. Herrialdeko legeek zehazten dute zein enpresa mota dauden. Eta zein bete behar dituen bakoitzak. Kategoria horietako bakoitza forma juridiko bat da. Enpresa bat sortzen denean, haietako bat hautatu beharra dago. Ego Euskal Herrian behintzat, hiru dira forma juridiko nagusiak. Bereizteko gakoak ematen saiatuko naiz gaur. Laburdurak ezagunagoak dira izenak baino. Baina ezagunak egingo zaizkizu seguru. Lehenengoa, erantzukizun mugatuko sozietatea. Gaztelaniaz ezaguna egingo zaizu ziur. Sociedad Limitada edo SL. Hauek dira ezaugarriak. Bazkide bakarrekoa izan daiteke eta ez dauka mugarik. Nahi beste bazkide izan ditzake. Bazkide izateko gutxienez 3.000 euroko diru ekarpena egin behar da. Ezin da burtsara atera, ez da akzioak saldu ere. Eta azkenik, enpresak porrot egiten badu bazkideek erantzukizun mugatua dute. Hau da, ez dituzte zorrak euren jabetza edo diruarekin ordaindu beharrik, erantzukizun mugatuko sozietatea edo SLA enpresa txiki eta ertainazko kautatzen dute. Bigarrena, sozietate anonimoa edo SA. Bai, bai, Monsters SA bezala. Ezaugarri batzuk konpartitzen ditu lehenengo motarekin, zehazki bi hauek. Hauetan ere, nahikoa da bazkide bakarra izatea. Eta enpresak porrot egiten badu SA-ko bazkidek ere erantzukizun mugatua dutenez, ez dute euren ondasunekin edo diruarekin ordaindu beharrik. Baina kontuz, gainontzeko ezaugarriak ezberdinak dira. SA-ak bai burtsara atera daitezke eta bazkidek euren akzioak sal ditzakete. Bazkide izateko gutxieneko ekarpena 60.000 eurokoa da. Bada, beste ezaugarri bat lehenengo bi hauek konpartitzen dutena. Batean zein bestean, bazkide bakoitzak egin duen diru ekarpenaren araberako boterea du. Baita irabaziak jasotzeko ere, adibide batekin hobeto ulertzen da. Bazkide batek enpresaren 60% badu, bere erabakiak gailenduko dira beti, erdia baino gehiagoren jabe delako. Eta irabaziak banatzen direnean, beretzat izango da irabazien 60%. Baina, badago hirugarren enpresa mota bat ez duena horrela funtzionatzen. Euskal Herrian oso errotuta dago, eta azken urteotan ere sortu dira mordoska bat. Kooperatibak. Beste bietan ez bezala, kooperatibetan erabakiak demokratikoki hartzen dira. Bazkide bat, boska bat. Berdin dio zenbat diru jarri duen bakoitzak. Irabaziekin ere berdin. Kooperatibako bazkiden artean banatzen da. Baina egindako lanaren arabera, badaude irabazi asmorik gabeko kooperatibak ere. Kasu horretan, dirua baldintzak hobetzeko eta proiektua indartzeko erabiltzen da, bazkiden artean banatu gabe. Kooperatibak bereizgarri gehiago ere baditu. Gutxienez, 3 bazkide behar dira kooperatiba bat osatzeko. Eta ez dago bazkide izateko gutxieneko diru ekarpena egin beharrik. Hori, kooperatiba bakoitzak erabaki dezake. Zer, ulertuta ezta? Bukatu aurretik, aholkua. Enpresa bat sortzeko asmotan bazaude eta taldean egin nahi baduzu, aztertu 3 aukerak eta ondo pentsatu. Milenialentzako txistea. Hasierako Pokemona ondo aukeratzea bezain garrantzitsua da. Hurrengora arte!